Baloiaren atzetik doaz hogeita bi Jokaldi bikainak da hamaika opari Futbolaren munduan kontu zarugari Ez gara jardezagun bertain jokalari Zoropila, zoropila Ostiko talokazpilaz Korrika, arranoaren hegaldia. Jose Mari, arratsaldeon, gaurkoan egun berezia da, martxoak 19, gaur hasi da, korrika, atarratzetik atera da, eta ez Bai, dakitzu, baina atera den momentutik, ni hementxe nabil, online ikusi daitekeen korrika begiratzen. bai, bi urtero ikusten den zuzeneko polit bat da YouTubeen, eta nik egia esan aukera daukat emakuetzen jartzen dut, eta beti bentan unkigarria da, ez? Hortzen bat jende korrika, ordu txikitan, edo zein orduan, hiri handietan, dagoen jendea, herri txikitatik jende gutxi horekin, baina ez benetan sentitzen duten, ez? Benetan sentitzen dutenarekin korrika, eta jo, niretzat egia esan Euskal Herrian dagoen, ekitaldi polit eta hundi eta unkigarrienetako bat egiten zait korrika, eta ikaragarri gustatzen zait egia esan. Bai, zalantzarik gabe, antolakuntza aldetik esango nuke Euskal Herri mailan horrelako gauza gutxi ditugula. Eta gainera, bueno, bideoa edota streama ikusten duzun bitartean, hor hainbat eta hainbat istorio topa ditzakezu, ez? 90 urteko helduak, 2 urteko gaztetxoak, eta, bueno, bakoitzak alduen moduan korrika eginez, aurrera doaz, baina benetan hunkigarria eta 11 egunetan horrela ibiliko dira edo ibiliko gara Euskal Herria zeharkatzen eta zure kasuan ez dakit parte hartzeko asmorik baduzun Donostia inguruan ala Bai. Donostian datorren asteazkenean pasako da, ni bertan ibiliko naiz, goizez, eta, bueno, alik eta, bueno, distantzia gaien egingo, eta oso gustura gaina. Eta, bueno, nire garaian txikitan bizpairu aldiz lekuko eramandakoa naiz, hori ere ara? aitortu behar dizut, bai, eta oso momentu unkigarriak izan ziren nire gaztaroan. Genekien ba. Ja, bai. Argazkiren bat badaukat, hortik oraindik. Eta bai, egia esan, bai, horre biliko naiz, datorren asteazkenean, eta bueno, Euskaloa agian ere beste herri batera eskapadatxo bat egiteko aukera dago, ez deskartatuko. Ikusi dugu, sare sozialetan arranoak taldeko gure lagunek gaur gauean dutela errelegoa hartzeko momentua, goizeko ordu batetan, beraz, bueno, oraindik garai zaudela esango nuke ez, Ortzaizera joateko eta goizeko ordu batetan arranoak taldeko gure lagunekin errelegoa hartzeko, baina hemendik ere besarka handi bat, ez zaie ordutegirik onena tokatu, goizeko ordu batetan ziur aski asko ez dira pilatuko, baina hau da baita ere korrika duen xarma, ez? 24 ordutan beti dagoela norbait euskararen alde korrika eginez, toki batzuetan pertsona gehiago, beste batzuetan gutxiago, baina beti hor mantentzen dira eta hori da, gauzarik politena. Hala ere, Jose Mari, jende andana aipatuta, nik atzo bertan izan genuen berri bat aipatu nahiko nizuke, hau bai zuzenean futbolarekin lotua dagoena. Abiron Baionek atzo bertan adierazi zuen, maiatzaren 2an Bordeleko Girondinsen aurka jokatuko duen partida ez dela Guy de Champs estadioan jokatuko, betiko estadioan, baizik eta Jean Daugé estadioan jokatuko dela, bertan normalean errugbi taldeak jokatzen du, baina espero da partida handia izatea, oraintxe bertan lidertzan dagoen talde historiko baten aurkako partida izango da, eta noski, jendetza espero da Baionan, ez soilik Euskaldunak, baizik eta baitaren Bordeletik datozenak, eta aprobetxatu nahi dut pixka bat errepasatzeko ea asmatzen ditugun bion artean, kasu honetan nik badakizkit, nik egin dudalako zerrenda, baina Euskal Herri mailan izan ditugun futbol partida jendetsuenak zeintzuk izan diren, ea asmatzen ditugun, Jose Mari. Ados, bai, bueno, lehenengo aipatzeko Girondins eta Baionaren kasua, bueno, egia da maiatzera arte oraindik falta dela
pixka Mhm. bat, baina, bueno, oraintxe Baiona Girondinesetik 7 puntura dago, baina partida bat gutxiagorekin. Beraz, egia da maiatzea arte Baionak mantentzen badu erritmoa eta Girondinesetik gertu mantentzea lortzen badu, egia esan, izan benetan partida oso erakargarra izan daiteke. Egia da ere bordelek askoz masa soziala handiago daukala eta bordeletik Bai. jende asko hurbilduko dela, zelaia handiago izan da aukera gehiago, baina bueno, bai honarentzat ere ekarpen ekonomikoa izango da, eta bueno, espero dugu oraindik zerbait jokoan egotea, maiatzerago, eta ikusi beharko da, baina bueno, bai, ez zait, iniziatiba txarra iruditzen. Atzo bertan jokatu zuen Abironek, badakigu, bueno, otsailean zehar egindako eguraldi petralagatik partida asko bertan bera geratu zitzaizkiola, eta atzo Estat Poitou taldearen aurka huts eta bi irabazi zuen, meritu Mhm. handiko garaipena, kontuan izanik 40. minutuan jokalari bat gutxiagorekin geratu zela, baina, bueno, Artur Saitoren zaurrelaria forman dabil, atzo ere bi gol egin zituen, kontuan eduki beharreko aurrelaria, 21 urte besterik ez dituelako, baina ondo badituzu, aipatu ditugun Bai, partida handi hauetan, lehenik eta bain Ipar Euskal Herriarekin hasiko naiz, ez ditut datu guztiak noski, baina esango nuke akaso Bordelen aurkako partida hau, jokatuko den partida hau, Ipar Euskal Herrian izan dugun futbol partida batean egon daitekeen jendetsuena izan daitekeela. Zergatik ez, gaur egun jendoie estadioak, bueno, 15.000, 16.000 ikusle inguru ditu, baina ea asmatzen duzun norren aurka izan zen Abironek jokatu duen partidarik jendetsuena. 2007 urtean izan zela esango dizut, Frantziako kopan, eta momentu hartan, Frantziako talderik indartsuenaren aurka izan zen. vale, gogoan dut duela, baina pixkat lehenago dela esango nuke 2003 inguruan, PSGnen Mhm. kontra kanporaketa bat jokatu zutela, baina Bai, 2007 esan badidazu, eta garai hortan Frantziako talde indartsuena, okeraz banago Lyongo Olympic zen. hori da zure Bai, apustua. bai, ez daukat orain teoritzapena, elkarren aurka jokatu zutenik, baina bai, hori esango dizut. Aitortu behar dut, asmatu duzula. Hau da Abironek inoiz jokatu duen partidarik jendetsuena. Topatu ditudan datuen arabera, 13.800 pertsona gerturatu ziren jendoie estadiora. Hau da, lehenago ere aipatu dugun moduan, hemen jokatu izan du Abironek partida handietan. Eta kasu honetan, Frantziako kopako final 32renak izan ziren, ez dakit horrela esaten den euskeraz, baina final 32renak, finaletik urruntzen oraindik, baina sufrituta irabazi zuen Lyonek bat eta bi, lehen zatian utxeta bat aurreratu zen talde frantziarra, ondoren Euskaldunak Michel Bidegainen gol bati esker bana jarri ziren markagailuan, eta 75. minutuan bat eta bikoa Juninho Pernambucanok egin Ostra, zuen faltaz. Nahi baduzue, eta asko gomendatzen dizuet, YouTubeen partidaren laburpen oso txiki bat dago, ez da kalitate onenean, baina Abiron Baione eta Olympic Lyonen arteko partida hori ikusi ezakezue, irudiak, eta ikaragarrizko giroa zegoen Baionan, eta ondo badituzu, Lyoneko 11. zeuden hainbat eta hainbat izen aipatuko dizkizut, ez direlako hauntzaren gauerdiko ez dula. Besteak beste, Sebastián Esquilachi, Kim hmm, Kalmstrom, Juninho Pernambucano, Jaten Benarfa, Fred, Remi, pentsa, zeizen potoloak, bai, eta aulkitik, besteak beste, Karim Benzema, ateratzen ostra, 58. minutuan, 19 urte zituela, badakigu Lyonen hasi zuela bere kirol ibilbidea, eta Baionaren aurka, Abiroren aurka jokatu zuen, 19 urte zituela beraz, sufrituta, baina bat eta bi irabazi zuen talde frantziarrak, eta Abironek inoiz izan duen partidarik jendetsuena izan zen, 13.800 pertsonekin. Horregatik diote, Jose Mari, 13.800 da orain arte duen muga hori, errekorra, eta kontuan izanik bordelek duen masa sozial hori, nik enuke baztertuko errekorra hau gainditzea ligako partida horretan. bai, eninduke harrituko, gainera errexagoa da ere ligako partioak ikustera joatea, asteburuetan jokatzen dira, Bordele, bueno, orain ez da garai bateko taldea, laugarren mailan dago, eta baina, bueno, jarraitzaileak baditu eta ikusten da bere partioetan, beraz,
Data horiek ikusita, igoera lortzeko gertu egon daitezkeela jakinda, ba, eninduk garrituko, bi taldetatik hainbat eta hainbat pertsona hurbiltzea zelaira, beraz, bai, nire apostua bai ez, gaindituko duela. Mhm. Pixka bat errepasatu ditzakegu ondorengo partida jendetsuenak, adibidez, Bordelen aurka, hau ere Frantziako kopan 2004 urtean 9.600 pertsona gerturatu ziren, 2004 urtean baita ere kopan Ganganpen aurka 8.000 pertsona gerturatu ziren, eta Mhm. aldiz, ligan inoiz izan duen partidarik jendetsuena 2010 urtean izan zen, Reims taldearen aurka, eta 4.700 pertsona gerturatu ziren. Beraz, ez dakit aipatu dugun Lyonen aurkako errekor hori hautsiko duten, eta gaindituko den, baina ligan inoiz izan den partidari jendetsuena izango dela ia ziur, esango nuke, hemen datuak okerrez daude, errekorra 4.700 pertsonetan baitago, ligako partida batean, eta hori bai esango nuke, ba, langa hori gaindituko dela errex. Bai, ba, bueno, ikusi beharko da, bai, ligako rekorra utziko dute, hori ziur, eta eta ikusi beharko da, bai, maiatzen bien nola dagoen sailkapena, eta bordeletik zenbat jende hurbiltzen da, eta baita baionatik ere bai, baina bai, errekorra usteko aukera asko. Oraingoa zen Hego Euskal Herrira, ea hemen asma ditzakezun zein diren inoiz izan ditugun partidarik jendetsuenak. Hasteko nesken futbolarekin hasiko gara. Ez dizut taldea da zein den esango, baina, bueno, estadioen edukiera kontuan izanik, esango nuke jakin ezakezula ze talde den. Bai, atleti imaginatzen dut izango dela. Halaxe da, kasu honetan Atletik eta Atletico Madrilen aurkako partida batean izan zen, kasu honetan Errege Kopan, 2019 urteko urtarrilaren 30ean eta final laurdenak izan ziren. Guztira, 58.121 pertsona gerturatu ziren San Mamesera, eta okerrez banago behintzat. Euskal Herrian inoiz izan dugun emakumeen futboleko partida bateko partidarik jendetsuena da momentuz. Bai, enuen gogoratzen partida hori, baina bai, egia da ere askotan Euskal Derbiak eta noetan zein San Mamesen jokatzen direla eta jende dexente hurbiltzen dela, baina, karo, 58.000 oso urrun eta sekulako sarrera iruditzen zaigu, ia zelaia betetzea da, eta, bueno, albiste pozgarria, baina egia esan inuen gogoan, eta bira, ba, ondo, poste naiz, eta hemendik aurrera ere, pixka bat horrela gehiago joan daitezken horrelako partidutera. Bai, eta irakurri duaren arabera, 2019an honek mugarri bat ezarri zuen Europako futbolean, inoiz kluben artean egondako partidarik jendetsuna izan baitzen, emakumeen futbolari dagokionez. Lehenago, Hmm. selekzioi dagokionez bai, jende gehiago gerturatu zen beste partida batzuetara, baina kluben arteko partida batean, garai hartan, mugarri bat izan zen, eta gero bai, ba, Barcelona bezalako taldeek Camp Nouen ere jokatu izan dute, eta dagoeneko errekorra haiena da, baina garai hartan emakumeen futbolarentzako mugarri garrantzitsu bat izan zen, eta, bueno, ea horrelako beste partidaren bat ere laster bizitzeko aukera dugun. Orain, klubekin jarraituko dugu, baina gizonen partida batera joango gara. Hemen ere esango nuke Euskal Herri mailan erraza dela asmatzea zein den talde hau, baina ea asmatzen duzun zein zen aurkaria eta ze txapelketetan eman zen partida hau. Ufa, ba, argi dago San Mames izango dela, Halaxe da? baina, ez dakit, hainbeste areri okurritzen zaizkit, Real Madrid, Barcelona, baina ez dakit, agian, akaso aurreko urtean, Europa Liguen Manchester Uniteden kontra? Esan beharra dizut, ez dela bat ere erraza asmatzea, baina lehen puntua asmatu duzu, Europan eman zen eta iazko denboraldian, baina ez zen Manchesterren aurkako partida hortan izan. Atletikek Manchesteren kontra final laurdenetan, ez, final aurrekoetan galdu zuen, Hori da. eta final laurdenetan Rangers kanporatu zuen, ez dakit hori izan daiteke, baina ez dakit. Mm, Ba, bai, horixe bera da. Euskal Bai, Herri mailan izan dugun partidarik jendetsuena, 2005 urteko apirilaren 17an jokatu ziren final laurden haiek San mila eta hogeita Mamesen, bost. 2025, barkatu, Bai. eta
52.114 ikusle gerturatu Ostra, ziren San Mamesera, eta hori da momentuz San Mamesek izan duen partidarik jendetsuena, eta Euskal Herri mailan ere izan dugun partidarik jendetsuena. Bira, enuke esango, noski partida kargarria dela, finalen Mhm. ordene batzuk Europan, baina, bueno, Rangers ere ez da munduko, ez, aurkari ezagunena, eta kasu Manchesterren kontra gehiago joan zitezkela pentsatu dut, baina, bueno, bira, ba, nuke inoiz esango, baina, bueno, final orden batzuk egia esan ez dira egunero jokatzen gutxiago Europan, eta, Mhm. bueno, naiz eta birabazi egin zuten gero final aurrekoetan, azkenian Manchesterren aurka, ezin izan zuen finalera jelkatu Atletikek. Bai, nire, bueno, harritu naiz datua ikusi dudanean, beste arerio batzuk espero nituen, baina horixe da errekorra, eta bukatzeko Euskal Selekzioarekin amaituko dugu. Kasu honetan zertxobait errexagoa dela esango nuke, partida asmatzea, baina, bueno, ikusleak asmatzea beste maila bateko zerbait litzateke, beraz, ea asmatzen duzun zein den Euskal Selekzioaren partidarik jendetsuena. Ba, Euskal Selekzioaren azken partiduak ikusita jendea joaten zen, baina etzean guztiz betetzen zelaia eta azkeneko partiduak eduki zuen erakargarritasun hori ikustea pentsatzen dut 2025ko azaroan jokatu zen partida izango dela, Palestinaren aurka. Bai, asmatu duzu, partida Hmm, hori da, Euskal Selekzioak Euskal Herrian jokatu duen partidarik jendetsuena. Guztira, 51.000, 300 ostra. eta 96 ikusle gerturatu ziren San Mamesera. Ez dakit lehenago bakizu, bueno, aforo kontrolak ez zirela guzti zehatzak, eta kaso, ba, ez dakit, 1932an jokatutako San Mameseko Euskal Selekzioaren partida batean pertsona gehiago gerturatuko ziren, ez dakit, baina topatu Hmm. dudan datuen arabera, hau da ez, Euskal Selekzioek jokatu duen partidarik jendetsuena. Beraz, Bertan izan zinen gainera, ez da? halaxe da. Bertan izan ginen, ez? Okerrez banago, Ni ja, ez, ez? ni oporretan nengoen eta ezin Egia izan da. nuen joan. Pena hundiarekin. Bai, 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 bai. Hemen ikusten da bakoitzak ze bizi punta duen, eta, bueno, batzuek oporrak dituztenean besteak lan egin behar, baina bai, bertan izan ginen, ikaragarrizko giroa, eta hemen jendetza aipatu dugu, baina esan bezala, korrikan egun hauetan, ba, ziur aski Euskal Herria zeharkatzen pertsona gehiago izango ditugu, beraz, pentsa. Bai, egia esan, bai, ikaragarria, eta hala izan da, ja. Euskararen alde egiten duen jendeak jarrai dezala, eta, bueno, futbola beti ukiko dugu bigarren plano batean, baina lehenengo gauza garrantzitsua egin mamar zaila, lehentasuna. Bai, atzo bertan ere, edo eta asteazkenean, okerrez banago, jendetza bildu zuen beste txapelketa baten inguruko berri bat izan genuen, Jose Mari, kasu honetan Afrika Kopako berri bat izan genuen. Ez zuen inork espero, gainera txapeldunen liga jokatzen ari zen momentu hartan adierazi zuten, baina ez dakit gure entzulei baten bat galdu bada, ez dakit azaltzeko gaizaren zer gertatu den azken ordu edo eta egun hauetan. Bai, bueno, bazegoen urtarria inguruan eta hitz egin genuen saio batean baino gehiagotan Afrikako kopaz, eta finala ere aipatu genuen, Maroko eta Senegal iritsi zirela, Maroko zen Mhm. txapelketaren antolatzailea, bertan jokatu zen txapelketa, eta beno, egia esan finalea iritsi ziren, jokariak ikusita selekzio indartsuena zuten, baina, bueno, beti Afrikan eta ikusten dira askotan gauza zalantzagarriak eta epaileen lan ere pixkat zalantzan jarri zen, Maroko finalea iritsi arte eta finalean etzen gutxiago izan, Mhm. bi penalti alde adierazi zizkien nahiko eztabaidagarriak, ez dakit Senegaleko jogari materik kaleratu zuten, ez dut gogoratzen orain, baina bueno, Senegal zelaitikan joan egin zen, penalti eztabaidagarriat adierazi eta gero, eta bueno, 15 minutu eta gero azkenan itzultzea lortu zuten zelaira, hori egia esan oso gutxitan ikusten da futbolean, ia inoiz, eta penalti hori huts egin zuen Marokok. Eta gero luzapenean, ba, inorketzuenen espero Senegalek gola egin zuen, eta Hala da. txapelduna atera zen. Baina orain, bueno, gero zurrumurruak zauden, ilegala zela, zeletikan joatea, eta horreko gauzak ez zela egin, baina bueno, gauza pixka bat lasaitu zen, Bai, eta Senegalek dena behar bezala ospatu zuen, ez? hori da, horrelako zure kontinenteko txapelketa irabazten duzunen, ba, normala den bezala. Ba, bueno, gauzak pixka bat baretu ziren, eta ba, pare bat hilabete beranduago, asteazkenean jakin genuen berria, Afrikako federakuntzak edo erabaki zuela
Ez zela legala, Senegalek partiduan egin zuena, eta Afrikako kopa, Marokori emango ziola, Maroko izango zera txapelduna, eta bueno, nahiko nasmendu egon da, azte honetan, Senegaleko jokariak atera dira, bai Garaikurrarekin argazkiak ateratzen, hau nork enduko dit orain, txapelduna gu gera, eta bueno, nik ere azkenian jendearentzat ere, eta guezeako ikusle xumeentzat, txapeldunera Senegal izango da, ez dakit Marokok dauka orain ofizialki Mhm. Garaikurra, baina ez dakit zuk zer pentsatzen zu, baina benetan ez zait bai gauza bat ere serio iruditzen. Ez, nire ere pertsonalki ikaragarria iruditzen zait, eta sinestezina, gertatu den guztia. Esango nuke, enuela horrelakorik inoiz ikusi, eta pixka bat honek ere mugarri bat ezartzen duela, baina ez zait bat ere serioa iruditzen. Partidan zehar, bueno, gauza asko gertatu ziren, gauza desatsegin asko, eta gehienetan, eta erabaki gehienetan esango nuke kalteturik ateratzena Senegal izan zela, eta inola ere ez Maroko. Baina Afrikako kopako finala gertatu eta hainbeste hilabetera horrelako erabaki bat hartzea, guztiz lekuz kanpo dagoela iruditzen zait. Aurrekari nahiko desatsegina eta arriskutsua ere izan daitekeela, etorkizun batean Hmm. jokatuko diren txapelketetarako, baina zuk diozuna, nik esango nuke hemen bai Senegaldarrek eta bai orokorrean, bueno, finala ikusi eta jarraitu dugunok, badakigula eta argi dugula nor izango den txapelduna, eta orain erabakia mantentzen badute ere, eta bueno, bulegoetan txapelketa Marokori ematen badiote ere, guk eta batez ere jokalariek, irabazi eta ondoren ospatu duten jokalari horiek, argi izango dutela txapeldunak haiek izan direla. Baina ikusiko dugu, hemen okerrez banago orain Senegalek tasaren aurrean nolabait elegite bat ezarri du, eta ikusiko dugu nola amaitzen den, baina ez sinesteko moduko kasu bat iruditzen zait. Ez dut horrelakorik inoiz ezagutu, eta esango nuke oso zai esango dela horrelako beste zerbait gertatzea, baina ez du ez hanka ez buru honek. Ez, eta horrez gain ere esango nuke, Maroko jokari batek ere, ez dakit, berria jakitean, ez dakit, benetako pozik sentituko ote zuen bere barnean, Hmm. egia esan, zorrela irabaztea txapelketa bat, zelaian galdu egin dezunean, ez dakit, egia esan ez dauka inungo, ez dakit, posteko modurik esango nuke, eta bueno, ikusi beharko da, baina, bai, ez duk esan dezuna, era bat, surrealista gertatu dena, eta bueno, egia esan Afrikako kopak urtetik urtera gauza arraragoak guztan dizkigu, eta egia esan entretenimendua beti ziurtatuta dago horrelako txabelketa batean. Bai, Txapeldunen Liga jokatzen ari ziren momentu hartan baten batek esan zion Brahim Diazi, dagoeneko aulkira joan zenean, erabakia hau zela, Afrikako Futbol Federazioaren erabakia, eta bere reakzioa grabatu dute kamera batzuek, eta pixka bat badirudi brometan bezala hartzen duela erabakia, ez? Bai, Bera kontziente da ze bizi izan duen, panenka hori utxe egin ondoren, ez zutela finala irabazteko aukerarik izan, eta, bueno, hilabete batzuk pasa ondoren, broma moduan hartu dezake, eta esango nuke bera ere psikologikoki hobeto ongo dela, baina ez da bat ere serioa hartu duten erabakia. Beraz, nik esango nuke inolako jakintzarik gabe tasak berriz ere txapelketa Senegali emango diola, baina euskalo, hemen politika kontuak eta, bueno, geopolitika kontuak ere sartzen dira, eta askotan erabakiak ez dira guztiz zentzudunak, baina esan bezala, futbol zalentzat eta baita hientzat ere, betirako Senegal izango da txapelduna, eta ondoren Wikipedian akaso jarriko du Maroko izan zela Afrikako kopako txapeldun, etorkizun batean, baina gure seme alabai ere azaldu beharko diegu Senegal izan zela txapelduna. bai, portzez lehen ez dugu aipatu, gaur martxoak emeretzik, horrik hasi da, baina aitaren eguna ere, bai, gaur agian ezingo zaitut zorion du Josu, baina mendik urte batzutera, akaso bai. Bai, esango nuke panorama berdina dela bientzat, ez da, Jose Mari? Momentuz gure Bueno, aitak baditugu, baina seme alabaik ez. bai, aitaren eguna izateaz gain San Jose da, orduan nik, bueno, gaur badaukat, ez, Arrazoi, zoriona jasotzeko arrazoi txikiren bat, baina, hirukoitza, korrika, San Jose, aidaren eguna, edo denetarik, gaur egun handia. bai, ez dakit noiz bait, eukiko dago nor, aur bat ez dakit gure familian, baina, bueno, beste kontu batzu dira, horiek, ez zaizkigunak oraintxe gehiegi interesatzen. Bai, alaxe da. Bai,
Ez, eta esan behar hona, selekzioekin amaitzeko, datorren astean hitz egingo dugu hurrengo saioan, behintzat gehiago, ze aspaldiko partez, Liga Txapelketa eta gero, geldialdi bat dator berriro selekzioena, azarotikan Mhm. egon gabe, eta egia da, baina orain nahiko geldialdi interesgarriagoa dela, ze lehengoan aipatu genuen bezala, orain jokatzen dira errepeskak, Europako errepeska, eta Mexikon jokatuko den txapelketa txiki hori jakiteko ze selekzio izango diren mundiala jokatzeko falta diren bakarrak, beraz, hurrengo astean etorriko gara pixka bat honi buruz sakonago hitz egiten. Hoxe da, hori ere interesgarria izango da, ni badakizu beti kluben futbolaren aldekoa naizela, selekzioak eta izkita hainbeste gustatzen, baina historia interesgarriak ditugu beti, Soropien kontatzeko historiak, eta horrekin etorriko gara datorren astean. Bai, ados, esan dezuna, akaso gure selekzioak ofizialtasun lortzen duenean gehiago interesatuko zaizkigu, selekzioen kontuak, baina hori etorkizuneko kontua da, eta, bueno, bitartean, ba, horrekin ametxe egin beharko dugu. Horixe da. Asteburu honetan sorpresa txikiren bat ere gordeko dugu. Asteburuan baino datorren astean akaso programa berezi bat ere izango duzue. Baina, bueno, hori ere ikusiko dugu, bakizu. Hemen improvisazio asko, lana gutxi, eta beraz emaitza ez da onena izaten. Baina, bueno, ez dakit beste zerbait gehitu nahi duzun Jose Mari, ala gaurkoan berriz ere saio motza, baina eraginkorra izango den. Bai, bueno, gauza hondirik gehitzeko ez, egia da. Bueno, lehengoan aipatu genuen, Realeko kopako finalen sarreren kontua, atzo Bai, zozketa uki genuen, niri tokatu zait, zuri tamalez ez, halaxe da. ez dakit nola zauden, animoz, edo... Bueno, nahiko triste eta txeka batuta, ez? Enago haserre, baina egia da, bueno, hartutako erabakiak eta realak izandako irizpideak zaizkidala bat ere egokiak iruditzen, eta hasiera batetik irizpideen kasua, esango nuke hor erabakiak hartzerako gunean oso trakatsa izan dela reala. Lehen irizpide hori, 25 urtetik gorako bazkideena, irizpide ona iruditzen zait, eta beharrezkoa, baina handik aurrera beste pare bat irizpide ere gehitzea ezinbestekoa zela esango nuke, eta batez ere Mm, bazkideei lehentasuna ematea. Eta bazkideei lehentasuna ematen ez diezun unean, gainerako guztiei ere jakinaraziz ez dela beharrezkoa izango bazkide izatea kartujan sartzeko, hori arriskutsua iruditu zitzaidan, horrela adieraztea publikoki, eta gainera, bueno, kasualitatea izan da, baina zozketan azken momentuan apuntatu ziren guzti horiek, hau da, realak hori adierazi zuen momentutik aurrera apuntatu diren guzti guztiek sarrera izango dute, eta bereziki bigarren egunean apuntatu ginen horiek, ba, sarrera gabe geratu gara. Beraz, nahiko triste, atxeka batuta, ez dakit realak final asko jokatuko dituen gure bizitzan zehar, baina, bueno, ba, realeko final batera joaten ez banaiz, akaso Afrikako kopako final batera jomarko naiz. Bueno, euskalo, ikusi beharko da, eta espero dugu herendik amaietz, gaztea gera eta Realaren final gehiago ikusteko aukera ukitzea. Baina bai, ez esan dezuna kudeak eta ez da ona izan, naiz eta, bueno, horrek lana egitea dakarren, baina gauzak gehiago sakondu behar dira, gehiago argiago izan jendearekin, bazkide lehentasuna eman esan dezuna, eta gero bai oso errex hitz egiten da, ez, esaten futbola zaletuena dena, baina argi dago Espainiako Federakuntzarentzat hori sekulako gezurra dela, Mhm. inoiz ez dutela edo ia inoiz ez dutela zaletua zaintzen eta beraien interesengatik egiten dutela guztia. Baina bueno, eta bai, eta kopa final bat ezelako bai, egun handi bat, ba pixkat ere horrela zikintzea, ba pixka bat, ez da oso polita. Baina bueno, oraindik euskalo, sarrera bat lortzeko aukera izango duzu, akaso, eta Sevillan zurekin egoteko aukera ziur izango duela. Bai, bueno, aperri bai ez bada, ba, akaso Jesus Gil edo baten bati eskatu beharko diot sarrera, Gil familiari, baina bueno, realaren kudeaketetik haratago, nik bai salatu nahiko nukela federazioak ezarri dituen prezioak, ez dakit gainera Bai, nolatan adierazi den hau ere hain berandu,
lehen momentutik esan beharko litzateken zerbait dela iruditzen zait. Eta sarrerarik merkena 89 eurokoa izatea kontuan izanik visibilidad reducida horietako bat izango dela, Mm. hau da, ez dela ikuspegia bertatik ez dela ona izango, eta ondoren, bueno, bataz besteko prezioa 150, 180, 200 euro direla, hori ere ikarrizko adarpotzea iruditzen zait, eta argi geratzen da federazioak final honekin eta oro har futbolarekin bilatzen duen gauza bakarra negozioa dela, baina esango nuke ez dela berri handi bat. Bai, oso urrutira joan gabe ikusi nuen albistea duela 2 urte, Dortmund eta Real Madriden artean jokatu zen Txapeldunen Ligako finala, zale guztientzat, prezio bakarra ezarri zela, 70 euroko sarrerak, eta hori iruditzen zait, zaletua zentzea hori dela. Txapeldunen Ligako final bat Europan jokatu daitekeen partidarik handiena da, Espainiako kopako final bat baino asko zere handiagoa, eta begira. Hor bai, ematen diozu jendeari aukera, finalaz eta bere taldeaz gozatzeko, eta hori iruditzen zait, zer den zalea zaintzea, eta ez hemen esaten diren txorakeriak eta horrelakoak. Bai, jendea zer ikusi dut eta beste herrialde batzuetako kopan jokatzen diren final horietan ezartzen diren prezioak ere ikusi izan ditut, konparaketan moduan, eta zer ikusirik ez, Frantziako kopan, Alemaniako kopan, Ingalaterrako kopan, prezioak ez dute zer ikusirik, kasu batzuetan bai, garestiagoak izan daitezke, baina, bueno, Sevillara joan behar izatea, bertan ere, bueno, alojamendu bat, bidaia ordaintzea, eta Bai. ondoren sarrera, 160 eurotan izatea, ez zait bat ere serioa iruditzen, baina, bueno, hau zoritxarrez ez dago gure esku, eta ziur aski bertan izango naiz, sarrerarekin, ala sarrera gabe, baina finala noski beste modu batera biziko dut. Beraz, azkeneko Bai. unean zerbait lortzeko aukera dugun, soropila bezala akaso prentxan ere toki bat izango dugu, baina gainontzekoan, bueno, Reala ondo iristen den momentu horretara, finalera, zorionez atzo Atletico Madrid pasa zen, beraz, finala baino 4 egun lehenago Txapeldunen Liga jokatu beharko du, hor ere nekea somatzen duen Madrileko taldeak, eta gainontzekoan, horixe Jose Mari, nire aldetik plazer bat izan da, gaurkoa ere programa motza baina eraginkorra, Bai. eta datorren astean zuk aipatu duzu moduan, itzuliko gara gehiagorekin, eta gauza honekin, beti bezala. Bai, hori da, bueno, zubia disfrutatzeko esan behar nizuma, zu Bartzelona aldean zaude, gaur ez dezue jaiegunik izan, bihar lanera zoaz, beraz... Hemen zubia erori da, hemen ez zegoen zubirik. Azte gogorra zuretzako, baina, bueno, hemendikan besalkada bero bat bidaltzen dizut, eta korrika gozatu ezazuela Euskal Herria zatu zen egunetan, gozatzeko aukera daukazun, eta elkar ikusten geran berriro ere. Bai, aste gogorra izan da, falta zitzaidan gauza bakarra Senegaldarra izatea zen, baina, bueno, kanpotik bizi izan dut erabaki hori, beraz, horrekin geratuko naiz, eta beti burua gora, Jose Mari. Hori da, gora bihotzak, eta hori da, datorren astean etorriko gara, gogo gehiagorekin eta gauza, eta albiste gehiagorekin. Izan untxa, Jose Mari, agur bero bat. Bai, agur Josu. Baloiaren atzetik Doaz hogeita bi Jokaldi bikainak da